gaur gauean, ETV-ko galan, Miguel Ángel Jiménez zuzendariaren Una ventana al mar filma estreinatuko dute. Eta gurekin dugu, protagonistetako bat, Gaizka Ugarte, kaixo, zer moduz? Kaixo, ondo. Ja, estrenaldirako prest zaude edo nola? Bueno, gutxi gora bera, baina bueno, gogo askoekin ikusteko eta, bueno, ea jendea gozatzen duen. Hori da, Una ventana al mar esan dugu, Grezian girotutako maitasun historio bat kontatzen da bertan, ezta? Bai, bueno, historia Mariak, Ema Suarez egiten den pertsonaia, minbizia aurkitzen diote eta eta kimioterapia eta hori hartu baino lehen, mm-hmm. Bidai bat egiten du bere bi lagunekin, ez? Eta berak bidaia luzatuko du eta antze aurkituko du ba giroa eta maitasuna eta bere bizitza ba aldatuko da, ez? Aha. Zuzara emaren semearen papera egiten hori duena, da, ez? Hori da. Ba, nire pertsonaia ardurak, egin beharrak, moralak bai. Gidatzen du nire bizitza, ez? Eta nik ez dut nahi nire ama Greziara jutea eta bere bilanoa, ez? Eta elkartze horrek, nire amarekin elkartze horrek, ba aldaketa izugarria edukiko du nire bizitzan eta bere bizitzan. Bien bizitzan eraginen du orduan. Grezian filmatu zenuten? Hori da. Irla batean? Bai, Nisiros Irla dago egoan. Turkia alboan parean dago. Irla oso txikia da, sumendi bat dauka eta oso berezia, ez da batere turistikoa, Irla sumea eta uste dut hor dago bueno, bere edertasuna, ez? Eta uste dut baita laguntzen du historia kontatzea eta nire pertsonalki aktore lanean asko lagundu zidan, ez? Hori, Irla horrek giro hori, ez? Uh-huh. Eta jendeak eta hori. Zu bertan, Gasteiztarra. Hori da. Ema Suarez ere bertan, baina Greziako aktorekin ere lanetan. Zer moduz Greziar aktoreekin? Ba, Greziako jendea oso jatorrak dira. Bai. Euskaldunak bezala orduan. Bai. Ondo moldatzen gean, bai. Batez ere dago Akilas Karazizis. Emaren senarraren papera egiten duena, ez da? Emaren senarra ez barkatu. Maitemintzen den gizonarena, bai, barkatu. Eta oso jatorra tipo normala eta oso gustora egon ginen lan egiten eta egoten, ez, bizitzen. Bai. Zeren egon ginen hilabete bat, hor, Nisiro zen eta Irla txikia denez, azkenean bizi egiten genuen. Eta ikasi zenuen grezieraz, edo ez? Pitxin bat. Abai, zerbait ere agurrak edo eskerrak. Agurrak eta eskaerak, batez ere. Bueno. Orain zinemaldian ikusiko dugu, Una ventana al mar, eta gero, areto komertzialetara, noiz iritsiko da edo iritsiko da? Edo... Bai, uste dut daola printzipioz urtarrian, como da, orain jungo da Tesalonikara, baita, festivalera, eta bueno, hor daude... Hasiko du ibilbidea, ez da? Hori da. Bestetik, telebistan ere ikusi zaitugu, 45 revoluciones eta las chicas del cable, bai. Zer moduzko esperientziak? Bueno, askoz desberdina, zen bai, zinea eta hitz egiten ari garena, zen Nisiro zen jendea, beste esperientzia desberdina da. Telebista, adibidez, las chicas del cable, platoa handiak daude, bai. Erlojua begira... askotan, eta hortze zago lan egiten, baina erlojua hemen, atzean, eta oso desberdina. Lan aldetikan oso desberdina da. Zineman mimatuagoa da dena. Bai, askoz gehiago, ez? Eta uste dut lanerako interesgarriagoa da, ez? Uste dut sakondu dezakezu gehiago.
Orain eskuartean baduzu besterik, orain Madrilen eman dituzu urte asko eta orain bai. Gasteizen zaudela esan diazu. Bai. Baduzu beste zerbait eskuartean? Ointxe nago Gasteizen antzeslan bat egiten, Labiga eta el Festival Internacional de Teatro de Gasteizko festivalan. Eta hortxe gaoz, antzeslana eta, bueno, hori... Batetik bestera mugitzen, ez da? Hori da, hori da. Eta zinemaldian gozatzen duzu? Ba, atzo etorri nintzen, eta, bai, eta afari ona, euki gendun, hasi que hoi. Eta gaur izan dituzu elkarrizketa ezberdinak. Hori da, eta datozen aurkezpena izango da gabean, eta ez, bihar jun behar naz ba, ensaiatzera, hasi que, bueno, txikia izango da, baina... Sartu bueno. Irten bat egin duzu orduan, zinemaldian. Hori da, hori da. Gaizka, sorterik onena ba, datozen lan guztietan, aktore bezala, ez talako... Hain erreza, aktore lanetan aritzea, zortenik konen hau padizu, bale? Mi esker.